Kaixo ikusentzule eta ongi etorri egunez egun programara. Gaur kontan Zurine Otaegi dugu gure artean, Sanz Mediako langilea dena, eta azalduko digu apur bat zertan datzoan Sanz Media enpresak eta norekin egiten duten lan. Kaixo Zurine, zer moduz? Kaixo, egunon, ongi. Ja lanak atontzen eta asteari bukaera ematen? Hori da, bai, gogokin ja, bai. Bueno, konta iguzu, Sanz Median egiten duzuzuk lan eta zertan datza Sanz Media enpresak? Bueno, pues enpresa honetan egiten dena da eraikuntzak, bizilagunen eraikuntzak kudeatu. Orduan, bueno, pues kudeaketa horretan sartzen dira gauza pilo bat. Kontuak eramaten ditugu, hori da, pues lehendabiziko oinarrizko funtzioa, ez? Baina gero, pues bueno, gu asko denbora asko pasatzen dugu edo asko esforzatzen gara edifizio horretan, pues adibidez, efizienteak izateko zer egin behar den estudiatzen, elektrizitate kontratuak estudiatzen ditugu ea nola jetzi daitezkeen pues, potentziak edo berokuntza zentrala duten edifizioetan ere pues, nola izan daitezke pixkat efizienteagoak, horretan lana handia egiten dugu. Eta gero, bueno, pues, egunerokoak izaten dira pues, edozein gauza, ez? Izaten ditugu dei pilo bat eta izan daiteke pues, bizilagun batek molestatzen diolako edo filtrazio bat dagoelako, ez? Pues, edozein gauza azkenean kudeatzen dugu. Imaginatzen dut, azkenean hiriburuetan ez dela erresa bizilagunen artean ezagutzea edo denen artean harreman bat finkatzea, eta kasu horietan zuek arduratzen zate banan-bana eraikuntza hortako bizilagunekin elkartzen edo izan telefonoz edo pertsonan? Bai, bueno, azkenean zaila da guretzako ere bai, ez dugulako tresna handirik, baina beraien arteko gatazka direnean. Baina, bueno, pues saiatzen gara, bate ditzen badigu, bestarekin hitz egin edo pizkat hori, eguneroko elkarbizitza hori erraza izateko, ez egoteko beraien artean ere. Ez dala normalean, bueno, betiko gauzak atera daitezke, baina relazioak normalak izaten dira, baina, bueno, beti ateratzen dira alako gauzak, eta ditzen digute guri, hori, pizkat erdian egoteko, ez? Eta saiatzeko soluzioak edo ematen. Azkenaldian argiaren faktura asko igo dela nobedade da, ez? Edo hitz egiten da horren inguruan kalean eta etxeetan. Kasu horretan, igoeraren ondotik nabaritu duzue jendeak kezkatua dagoela, dei gehiago jaso dituzue, kontrola hau egin ahal izateko? Pues momentuz pizkat berria da, ez? Osea, orain asko entzun da horri buruz, baina beraiek oraindik ez dute nabaritu beraien duetan. Orduan, pentsatu dut hemendik aurrera ja nabaritzen denean igoera hori hasiko dela gehiago hitz egiten horri buruz. Baina esaten dizudan bezala, hombre, kasu horretan ezin dugu ezer egin. Igo da eta igo da, hor ezin da gehiegi egin. Baina, bueno, lan egiten dugu komunitate talde batekin, eta hori eramaten da 3 urteko kontratuak egiten dira. Eta orduan saiatzen gara hor, prezioriko berenak edo lortzen beraientzako, ez? Eta, bueno, hori beti gaude horren gainean. Eta zuen bezeroak nongoak izaten dira normalean? Iruñerrian zentratzen zarete edo Nafarroa osotik ibiltzen zarete? Iruñerrian gehiago, bai, inguruko herrietan, baina bai hemen inguruan. Horrela hemendik ja Nafarro osoan ez gara mugitzen. Eta kasu honetan, zuekin harremanetan jartzeko, badaukazue lokalen bat, nonbait finkatua dagoena, internet bidez egiten duzue lan batez ere, nola da zuen funtzionamendua? Bueno, gu fizikoki Bustintxurin gaude lokal batean, hemen harrera dugu, jendea etortzen da ona, gero e-mailen bidez pilo bat, telefonon bidez ere, eta badugu web horri bat ere, bizilagun bakoitza sartu daiteke bere apartadu pribatuan, ez? Bere kuotak eta guzti ikusi dezakela, eta gero ere horren bidez bidali ditzakete beraien arazoak, kezkak edo dituzten gauzak ere bai. Eta batez ere jendea ze kezkarekin hurbiltzen da zuengana? Gurekiko kezkak edo beraiek dituzten gauzak? Beraiek dituztenak.
Bueno, pues eske denetarik, gainera azken aldi honetan konfinamendutik aurrera, hasiera izan zen oso polita bezala, ez? Beraien arteko harremana, pues, ateratzen ziren balkoietara bestera, pues, pizkat hitz egitera, hori izan zen oso hasieran. Gero ja, jende hasi zen pizkat aspertzen, nekatzen, bueno, guztia bezala, ez? Pues, egoera ja pizkat gainditzen gaitula, eta horren abaritzen ari gara, kezka asko direla, zarata asko egiten duelako nire bizilagunak, edo egia da denbora ordu gehiago pasatzen ditugula etxean, jende asko etxean ari da orain lanean, eta hori haunditu da pilo bat. Pues edo takuiekin ibiltzen da, edo musika jartzen du, edo umea garrasi egite dute, pues horietako dei izaten ditugu pilo bat. Imaginatzen dut ez dela erresa, erdian egotea, eta momentu batzutan alakoak kudeatzea, baina gustoz egingo duzu ere bai, ezta? Bai, pues hori, pues aten diogu, bueno, pues dituko diogu besteari, saiatuko gara esaten, baina, bueno, hori, pues, eta ja molestia oso ondo baldin bada, pues, udaltzaingoari ditu barko diote, ez? Baina, bueno, pues, saiatzen gara fiskala saiatzen egoera. Zurin eta bukatzeko aipatu duzu webgunea daukazuela, zer jarri behar da interneten zuen webgunea bilatzeko? Bai da, www.sanzmendia.com eta gure informazioa guztia aurkitu ezakete. Plazerra zurekin mintzatzea, Zurine, eta bertze bat arte. Bai, eskerrik asko zuei, agur. Bale, oso ongi markatuko dut, bale, ederki, plazer bat Zurine. Bale, eskerrik asko. Bertze bat arte, mila esker, ale. Bai, agur.